lan hori, da ongi etorri, Nabarnitzaro. Gaurko egunez, oindala 25 urte, Nabarnitzek Gernikatik banantzea lortu eban. 1987ko apirilaren batean hain zuzen. Lan eta ahalegin handiak egin eta gero, zuen, gure herritxo honek, independentzia eskuratu eban barriro. Ongi etorri, gaur desanexioaren zilarrezko eztai hauek ospatzera etorri zareten guzti-guztia. Nabarnizko historiari apur bat begiratzen badiogu, jakin behar da, herri hau bazala independentzia 1976 arte. Orduan, Frankoren dekretu baten aginduz, Gernikara batu zan, Arratzu, Kortezubi, Foru eta Muruetarekin batera. Eta beraz, handik aurrera, alkatea eta zinegotziak ez zituen herriak aukeratu, Frankoren erregimenak baino. Ulertuko dozuen moduan, diktaduraren erabaki honek Nabarniz guztiz abandonatuta utzi eban. Horrela, garai hartako herritarrak bat ere gustora egonez, eta berehala egin eben desanexioaren aldeko apostua. Burujabetasunaren aldeko prozesua martxan jarri, eta hau zelan gauzatu zen, desanexio batzordeak sortu.